Kaixo, behin kontatu zidaten txiste bat, zeinak esaten zuen bizitza oilotegi batetik ateratako palu baten antzekoa zela. Laburra, baina kakaz betea. Kurridi abi ikastaroaren ahasa da. Oilotegi batetik ateratako palu baten antzera kakaz bete dagoela, baina txarrena da, laburra ez izan beharrean luzea dela. Bueno, kontua da, gaur beste zer ez daukadan egiteko, hemen dago zuei azaltzen, kurri abi ikastaro fantabulosaren 3. moduloko lehen atasa. Atasa honetan, materiala sortu behar duzue eta hiru ikaskuntzarako diseinu unibertsalaren printzipioa jarraitu behar dituzu. Hemen ikusten duzue aurkibidea, kakapu batekin, guzti zergela den, baina adorablea den loro honekin, zelan da berrikoa da, berak ez du kurri egiten zorionez, nahiko dauka biziotearekin. Eta kontua da, informazio bera, hainbat erazberdinetan erakutsiko dizuedala. Bai idatziz da hoz, baita eskema bidez, taula bidez, eta bideo bidez. Hain zuzen ere horregatik nago bidea grabatzen, gero txartatzeko. Bueno, hemen ikusten duzuen bezala, sarrera bat egin dizuet, esan dizuedana putxoa kontatuz, baina garrantzitsuena hemen dator. Kontua da gure ikasleria oso anitza denez, eta bakoitzak bere estila daukanez, ikasteko, edo behintzat hobeto moldatzen denez, formatu edo era jakin batean sortzen dugu materialarekin, materiala sortzerakoan hori ere kontuan hartu beharko genuke. Eta ahalik eta material aberatzen sortzen badugu, hiru printzipioei dagokionez, ahalik eta ikasleriaren zati handienera helduko gara ez. Berez asmoa da guztiak gutxi gora bera era egoki batean ikastea gure materialari esker. Hain zuzen ere, atasa honetan egin behar duzuena da materiala sortu, eta orduan aukeratu gai bat, eta hortik aurrera badago taula bat, zeinetan implementatu daitezkeen hainbat iduren printzipio dauden, nik hor daudenak aukeratu ditut, eta atikera doazena, baina azkenean ziurrenik testu idatzia izango duzue, ilustratzea erraza da, audio bat gehitzea ere ez da zaila, hortaz gain bideo bat ere egitea posible ditzateke, adibidea jartzen badituzue primeran, testua era argian ikusten bada, itagarria bada, ere lagunduko luke. Eta hori guztia, audio batean grabatu dizuet hor, mikrofonoan, adibidez zala, baina adibidez hemen, eskema forman ere jarri dizuet aurreko kontu. Urrengo diapositiban, ez duk izan arazo dago, taula ere badaukazue, azkenan batzuetan taula bat eskema baino lagungarriago izan daiteke, edukiaren arabera, eta batzuetan eduki bera bi formatuetan adierazi daiteke. Eta azkenik, bideoa grabatu daiteke, eta gero bideori YouTubera igotzen baduzu eta formatu librean edo publiko orokorrentzat ahalbidetzen baduzue, azpitituluak ere jartzea ondo legok, horrela agian euskararekin zailtasunak dituen norbaitek errazago ulertuko du, edo euskararen aldaera formatu idatzian sakonduko du. Ez egizagaitik mugitzen dena, baina kontua da bibliografia bat ere egin duela, eta azkenik amaiera dukazen. Hau izan da dena, espero dut lagungarria izana, eta animo ikastaroarekin. Saiatu leihotik ez botatzen, nahiko gutxi geratzen da.